UNESCOren ama hizkuntzen nazioarteko eguna izango da datorren 21ean. Eta horrekin batera, gonbidatu nahi zaituztet, nik gonbidapena jaso dut kanpaina internetera iritsi berri den kanpaina batean parte hartzeko, eta nik ere gonbidatu nahi zaituztet, ez? Kanpaina horretan parte hartzera. Zer egin beharko genuke? Egun osoan zehar, 21ean, txiokatu, ama hizkuntzan traola erabiliz, euskara, traola ere erabiliko genuke, euskara zabaltzeko, eta baita mother language, besteek ikusteko gure ama hizkuntza edo gure hizkuntza nolakoa den. Horretaz aparte, zeri buruz txiokatu dezakegu edo zer, bururatzen zaigun edo zer ez, euskara bistaratzeko edo mundu mailara zabaltzeko. Adibidez, atsotitzen bat bota dezakegu, edo lokuzioren bat, itzulpen txiki bat euskaraz, ingelesez, besteek ere jakin dezaten zer esan nahi duen, edo beste edo zer gauza bururatzen zaiguna esan bezala, euskara interneteko plazara zabaltzeko. Beraz, hortxe gonbidapena, datorren larunbatean, 21ean, txiokatu euskaraz zure ama hizkuntzan.